planteatzen dugu jardunaldi desberdinak, eta bertan artista plastiko eta bisualen topaleku bat egin nahi dugu. Bai topaleku fisiko bat eta baita ere digitala. Orduan fisikoetan gonbidatzen dugu artista diferenteak eta beraien obra erakusten da bertan espazioan. Orduan erakusketa ikusgai egoten da, baina hortaz aparte baita ere gauzatzen da diskurtso bat. Guk planteatzen dugu gai bat eta gai horren inguruan lan egiten duten artistak beraien lan egiteko moduak eta beraien pentsakerak esposatzen dituzte, eta orduan mahai inguru bat gauzatzen da bertara gatozten jendea guztiarekin. Egingo dugu hiru jardunaldi diferente, eta bertan pasatzen den guztia web horrira igoko dugu, eta egingo da artista bisualen sare bat, ez dakit nola esan, artxibo bat moduan.